zabiltza, jeltzale jauna? Ba hemen, Marianoren zai, badakizu gauza garrantzitsu batzu ditugula esku artean eta bo, sekulakoa montatuko dugu. Mariano, Ba ez dakit bani Mariano... Bai, bai, itxuen itxuen etorriko da. Ze uste duzu, norekin uste duzu ari zarela hitz egiten? Ai, maja, zenbat gauza dituzun ikastreko oraindik. Ez ala Mariano iritsi? Ez, zeo zer pasatu zaiola hor azken momentuan, baina bueno, gaia bero daukagu jata. Gaur badator, seguro, Seguro gaur badatorrela. Bueno, zuk ikusi, Jo. Oraindik hemen? Bai, eske Mariano, ezin izan du etorri, zeuki du arazo pertsonal bat. Bueno, badakizu, asuntos familiares, bere lehen guzua gaixo jarri omen da, eta izeba eraman behar izan du, hospitalera kotxez, eta, bueno, badakizu. Nazke. Kozazke, pasa, baina etorriko da, Mira, urti dator! Romadela! Bueno, bihar arte, Mariano. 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 Ez, miren. Miren naiz. Eta. Zertzalitza. Eta nora zoaz? Ebekera. EH Bilduren ekitaldira. Eta Mariano gongo da bertan. Mariano. Ez dut uste Mariano gongo denik. Baina tira, zatoz. Zergatik ez zatozu. Bozen. Igual bai. Zatoz. Bozen. Eta, oso bat, han egon modira leyes no escritas. Ez diosu, Mikel, han, jendea, gongo da, jendea. Guazen, venga, politxei, guazen. Jendea, guazen, probatzen. Guazen, pila bat egon da. Experientzia berri bat, Noski, bai,